Lurrikara lurrazalaren astinaldi zakar bat da. Hipozentroa deitzen zaion lurrazalaz azpiko edo mantuko puntu zehatz batean sortua. Dardara lehenago iristen den lurrazaleko puntuari epizentroa deitzen zaio. Lurrikarek sortutako uhinak alde guztietara zabaltzen dira, eta sismografo izeneko aparatu batzuen bidez neurtzen dira. Lurraren geruzak, nukleoa, mantu likatsua eta lurrazala dira. Azken hori, haitz plaka handiz osatuta dago. Plakok, basaltozko mantuaren gainean igerian daude eta mugitu egiten dira. Aintzina, kontinente guztiak bat eginik zeudela uste da, Pangea izeneko kontinente bakarra osatzen, eta denborarekin banatuz joan ziren. Planetako zenbait tokitan, etengabe ari da lurrazala sortzen. Toki horiek, ozeanoak alderik alde zeharkatzen dituzten dortsalak dira, eta bertan, mantutik ateratako materialak pilatzen dira. Beste toki batzuetan aldiz, lurrazala suntsitu egiten da, plaka bat beste baten azpian sartuz. Halako inguruetan lurrikara asko gertatzen dira. Alboz elkar ukitzen duten plakak dauden tokiak ere desoreka handikoak izan ohi dira. Lurrean urtero milioi bat lurrikara izan ohi dira. Horietatik gutxienez 10 guztiz hondatzaileak, eta beste 100 ezain hondatzaileak. Lurrikara bortitzenek 100.000 bomba atomiko arruntek adina energia askatzen dute. Izan dira 800.000 lagun hil dituzten lurrikarak, baina lurrikarak eurak baino suntsitzaileagoak izaten dira sarritan zehar ondorioak. Japonian sarri izan ohi dira lurrikarak, eta eraikinetan neurri bereziak hartu arren, hondamendi handia gertatzen dira dentsitate demografikoa dela eta. Lurrikaren 80% Pazifikoan eta 15% Mediterraneoan gertatzen dira, baina ez bakarrik uharteetan. Alaska, Kanada, Estatu Batuak, Erdialdeko Amerika eta bereziki Andeetako mendikatean higidura sismiko bortitzak izaten dira. Santiago Txilekoa da lurrikara gehien jasaten duen hirietako bat. Mediterraneoko inguru sismikoa ekialderantz zabaltzen da, Turkian barrena. Lehengo Sobiet Batasuneko hegoalderaino. Aizu, hauek guztiak lur lehorrekoak dira, baina zer gertatzen da lurrikara itsasazpian sortzen bada? Atxo, hori tsunamia da. Tsunamiak munduko olaturik handienak dira, itsaspeko lurrikarek sortuak. 800 kilometro orduko abiadura mugitzen dira itsaso zabalean, ia hegazkinak bezala. Itsasoak lehendabizi ura zurgatu egiten du, eta gero, bere indar guztiaz berriro ere askatu egiten du, olatu erraldoi baten moduan. Kostaldera iristean, abiadura moteltzen badute ere, 30 metroko urrornak sortzen dira. Arkaitzen kontra apurtzean, lehorrean barneratzen dira hainbat kilometro, eta den atxikitzen dute. 1775ean, tsunami batek erabat suntsitu zuen Lisboa. Pentsa, tsunami baten indarra 2,5 megatoiko lehergailu nuklear baten parekoa da. Ene, hainbeste txikizio eta hondamendirekin beldurtzen ere hasi naiz? Ba, zaude, zeren oraindik naturako ikuskizunik ederrenetariko bat ezagutzeko gaude.